me pregunten quién soy, ni si me habían conocido los sueños que había querido. Tío, es como...
egun handi honetan, Euskal eta batez ere Bizkaiko preso eta ieslarien omenezko egun honetan, nahi izan dugu guk ere Alezarrean gure omenaldi txikitxo hau egin, eta horregatik egin dugu kalejiratxo hau. Gaur ere, 13 urte betetzen dira, zoritxarre batean, Uruguain Montevideon manifestazio baten, Euskal